En el barrio de la Rochapea son 7 los jóvenes que están a espera de juicio, sentencia o incluso de ingresar en prisión por el mero hecho de luchar por unas ideas. Están juzgando la defensa de nuestro símbolo, nuestro deseo de ser independientes, nuestra lucha por los derechos de los trabajadores. Este año no ha sido fácil en cuanto al tema de la represión en el barrio, ya que varios jóvenes han sufrido sus consecuencias. Varios jóvenes han recibido multas de 300 euros acusados de realizar pintadas. Un joven ha sido condenado por defender los derechos de los trabajadores y está en riesgo de entrar en prisión, y otros 2 jóvenes siguen a espera de juicio en la Audiencia Nacional. Además de todo lo citado, este año la defensa de nuestros símbolos ha acaparado los focos de atención en nuestro barrio, ya que un joven ha sido juzgado por introducir la ikurriña en el chupinazo del 2010, enfrentándose a una pena de entre 2 años, 3 meses y 11 años de cárcel, estando a espera de sentencia. Y otros 2 jóvenes del barrio han sido detenidos por supuestamente colgar una ikurriña gigante en el chupinazo del año 2003. Desde aquí queremos decir que ya basta, que dejen de perseguir a la juventud, que seguiremos trabajando en nuestro barrio y que estos golpes represivos contra la Rochapea no hacen más que darnos más ganas e ilusión para seguir trabajando por nuestras ideas, y así lo haremos. Por todo esto y para denunciar la situación de estos 7 jóvenes, os invitamos a que acudáis al Elkartasun Eguna 2014, un día festivo reivindicativo donde disfrutaremos de un gran ambiente y donde daremos comienzo a una recogida de firmas con el fin de introducir una ILP en el Gobierno de Navarra para derogar la ley de símbolos. Injustizia goratzen den hiriko bihotzean, Arrotxapea auzoa historian zehar auzo langile eta borrokalaria, batez ere borrokalaria izateagatik berezia izan da. Euskal Herriko beste tokietan bezala, edota munduko edozein lekutan bezala, aldaketaren alde edo injustiziaren kontra borrokatzeak errepresioaren ondorioak pairatzearen sinonimo da. Arrotxapeako auzoan 7 dira idei batzuen alde borrokatzeagatik epaiketaren zain, epaiaren zain edo espetxerako zain dauden gazteak. Gure ikurren defentsan epaitzen ari dira, independienteak izateko desioak, langileen eskubideen aldeko borrokak. Aurtengoa ez da urte erraza izan errepresioari dagokionez. Izan ere, auzoko hainbat gaztek honen ondorioak jasan dituzte. Hainbat dira margoketa batzuk egitea akusatuta 300 euroko isuna jaso dituzten gazteak. Langileen eskubideak defendatzearren gazte bat kondenatua izan da eta espetxeratzeko arriskuan dago. Eta Audientzia Nazionalean epaituak izateko zain dauden beste bi gazte daude. Aipatutako guztiaz gain, gure ikurren defentsak urte honetan bereziki atentzioa deitu du auzoan. Izan ere, auzoko gazte bat 2010eko txupinazoan ikurriña atera ondoren sortu ziren istiluengatik epaitua izan da, 2 urte eta 3 hilabeteko espetxe zigor bati aurre eginez. Epaiaren zain dago orain. Eta auzoko bi gazte atxilotuak izan ziren 2013ko txupinazoan udaletxean ikurriña erraldoi bat jarri omen zutelakoan. Hemendik aski dela esan nahi dugu. Gazteria jarraitzeari utz dezaten. Gure auzoaren alde lanean jarraituko dugula. Kolpe represio hauek ilusio gehiago eta gure ideien alde lanean jarraitzeko gogo gehiago besterik ez digutela ematen. Eta horrela egingo dugu. Hau guztiagatik eta 7 hauen egoera salatzeagatik, 2014ko elkartasun egunera etor zaitezten gonbidatzen zaituztegu. Giro onean emango den jai egun erreibindikatiboa izango da. Eta ikurren legearekin bukatzeko legezko herri ekimen bat, Nafar gobernuan sartzeko helburuarekin sinadura bilketa bati hasiera emango diogu.